Pues que son ellos. La realidadía. Mere calidad de charra navaria. Denbora irán a golpe en la vida. Taurera nahi ezten eta jortzen da Buru berrarik ezten askatzen da Egeritatearen itzurak izuketa Zibetirako Itaritza ezo bakalita zeko Gari gir muri jarazizuten egunia Ikuskizuni juna Garregarria ugarria Bere kalitate txarra nabaria Buru beroarik ezan askatzela Denbora joan agolpetan izuen Eta aurrera nahiak zera jotzen da Buru berrarik ezan askatzen da Realitatearen itzurak zintzetan Zintzirak zirako